Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Hey, yo, people in the house, if you're having a good time, if you're enjoying the sounds of my DJ right now, I need everybody to make some noise. Make some noise in here.
Beldurra, beldurra, beldurra diet ezagutzen ez ditudan gauzei, ulertzen ez ditudan gauzei, zuk kontatzen ez dizkidazun gauzei. Izena baduena bada, izena jarriko dizut nik, sorgina. Emakumea, ezjakintasuna. Beldurra diot ezjakintasunari, gizakiaren gartzelak, ikusezinak diren barroteak edo erraldoiak diren paretak. Beldurra ematen dit, ez jakintasunak. Dominazioa. Beldurra diot dominazioari, nik zure gainetik pasatzean, zuk, ni atzean ustean. Bion arteko biderik ez dagoenean, beldurra diot dominazioari. Beldurra diet ezagutzen ez ditudan gauzei, ulertzen ez ditudan gauzei, zuk kontatzen ez dizkidazun gauzei. Beldurra diot beldurrari. Erre daitzile gure beldurrak, erre daitzile gorrotua, gerrak, matxismoa, ezjakintasuna, dominazioa, hondikeriak. Erre daiela beldurra.
Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.